Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu segidak, progresio aritmetikoak eta progresio geometrikoak. Segidak izaten dira zenbakien zerrenda batzuk, eta zenbakien zerrenda hauetan logika bat dago zerrendaren gai batetik zerrendaren hurrengo gaira. Baldin badaukagu adibidez, zenbakien zerrenda hau ikusten dugu daukagula lehenengo gaia dela 3/2, bigarren gaia zerrendarena da 3/4, hirugarrengoa da 3/6. Beraz, logika zein da ikusten badugu berretzaileak bikoitiak dira. Beti egiten dugu eta gainera egiten dugu batetik bestera bi unitate gehiago. 2tik 4 da plus 2, 4tik 6 plus 2, 6tik 8 plus 2. Beraz, ikusten dugunez, laugarren gaia da 3/8, hurrengoa da 2 gehiago berretzailea 3/10, hurrengoa da 3/12, 2 gehiago aurrekoa baino. Eta ja hurrengoa daukagu 3/14. Galetzen badigute zein den 35. gaia, argi dago izango dela, baldin bada lehenengo gaia 3/2, hirugarren gaia 3/6, da bikoitza ikusten dezute. Orduan da 35. gaia 3/70. Hemen daukagu beste segida bat. Aztertzen badegu segida, ikusten dugu lehenengo gaitik bigarrenera egiten degula bider lau. Eta bigarrenetik hirugarrena egiten dugu kenbi, lau kenbi delako bi. Berriro egiten dugu 2 bider lau, 8 da hurrengoa, eta 8tik 6 kenbi. Beraz, errepikatu egiten da beti segida honetan logikaz bider lau, gero kenbi, berriro bider lau, gero kenbi. Beraz, hurrengo gaia kasu honetan, egin badegu hemen kenbi, egingo dugu bider lau. Beraz, 6. gaia da 24, 6 bider lau delako 24. 7. gaia egin bar dugu kenbi. Orduan, 24 kenbi da 22. Eta berriro egingo diogu bider lau. Beraz, 22 bider lau da 88. Logika bat segitu dugu segida honetan. Eta honetan ikusten dugu daukagula -2, lehenengo gaia, bigarren gaia da lau, hurrengo gaia da -8, hurrengoa da 16, hurrengoa -32 izango da. Zergatik ikusten badugu, gai batetik bestera egiten dugu bider bi, baina kasu honetan bider -2. Bider -2 egingo dugu, beti lehenengoa da lako minus, gero plus, gero minus, gero plus, ostilatzen du. Beraz, beti egiten dugu batetik beste bider -2. -2 bider -2 lau, lau bider -2 -8, -8 bider -2 da 16, beraz, 5. gaia izango da 16 bider -2, -32. 6. gaia, segida honetan izango da -32 bider -2, 74. 74 bider -2 da -128. Eta horrela segituko genuke segidarekin. Eta segidetan ditugu bi mota. Alde batetik dauzkagu progresio aritmetikoak eta gero ikusiko ditugunak progresio geometrikoak. Progresio aritmetikoetan lehen gertatzen esena, hemen egiten da beti gai batetik bestera, beti zenbaki batez gehitu, konstante batez gehituz, edo kendu. Horregatik ditzen dira progresio aritmetikoak. Aritmetikoak dira, elementu batetik bestera, batzen edo kentzen dugu zenbaki konstante batez. Kasu honetan ikusten badugu daukagu 2, 7, 12, 17. Beraz, ikusten dugunez beti egiten dugu 5 gehiago. 2 gehi 5 da 7, 7 gehi 5 da 12, 12 gehi 5 da 17. Beraz, progresio honen hurrengo gaia izango da 22, zergatik 17 gehi 5 delako 22. Hurrengoa izango da 22 gehi 5, 27, hurrengoa 27 gehi 5, 32. Horrela segituko genuke.
Beraz, hau da progresio aritmetikoa. Eta konstante horri deitzen zaio diferentzia, bai? Plus bost horri, diferentzia. Beraz, eta formula hau ikasi behar da, progresio aritmetikoetan beti adierazpen orokorra da lehenengo elementua gehi n ken bat parentesi artean bider diferentzia. Ordezkatzen badegu, lehenengo elementua da bi, gehi n ken bat hau ez da aldatu behar, eta diferentzia kasu honetan da bost, beraz bider bost. Hemen kentzen dugu parentesia, beraz bost bider n da bost n, eta bost bider minus bat da minus bost. Eta horretik daukagu bi. Beraz, adierazpen orokorra izango da, laburtzen dugu adierazpen algebraiko hau, bost n, eta orain bi ken bost, ken hiru. Progresio aritmetikoaren adierazpen orokorra izango da bost n ken hiru. Beraz, seigarren elementua kalkulatu nahiko bagenu, bakarrik ordezkatu beharko genuke n-ren ordez zenbaki hau, 6. Bost bider 6, hogeita hamar, eta ken hiru, hogeita zazpi. Beraz, seigarren elementua progresio aritmetiko honetan da hogeita zazpi, eta asmatu dugu. Seigarrena da hogeita zazpi. Kasu honetan daukagu beste progresio aritmetikoa, baina ikusten badugu hemen, segidak edo progresio aritmetiko honek egiten du beraka. Hemezortzitik hamazazpira dago diferentzia bat batekoa, bat gutxiago. Hamazazpitik hamaseiera bat gutxiago, hamaseitik hamabostera bat gutxiago. Beraz, progresio aritmetiko honen adierazpen orokorra izango da lehenengo elementua hemezortzi gehi n ken bat bider diferentzia. Diferentzia da minus bat. Parentesi artean jarri behar dugu, biderkatzen dugulako hemen. Beraz, minus bat bider n da minus n, minus bat bider minus bat da plus bat. Beraz, laburtuko dugu adierazpen algebraiko hau, minus n utziko dugu hemen, eta orain hemezortzi gehi bat, hemeretzi. Beraz, progresio aritmetiko honen adierazpen orokorra izango da minus n gehi hemeretzi. Lortu nahi badegu adibidez hamargarren elementua progresio aritmetiko honetan, ordezkatuko dugu n-ren ordez hamar minus hamar gehi hemeretzi. Beraz, progresio aritmetiko honetan, hamargarren elementua izango da bederatzi. Eta beste progresio aritmetikoa daukagu hemen. Bost laurden, bi, hemen jakin nahi dugu zein den zenbakia, baina ez dakigu. Zazpi eta hamazazpi laurden. Bueno, ditugunean zatikiak egin behar dugu izendatzaile komuna. Hau da, kasu honetan da lau, beraz, bost laurden, hemen lau zati bat da lau, bider bi, zortzi. Beraz, hemen daukagu lau zati bi da bi, bider zazpi, hamalau laurden, eta hemen lau zati lau lau, bider hamazazpi laurden. Beraz, hemen argi dago daukagula bost zortzi, beraz, hiru gehiago beti, beraz hemen da hamaika laurden. Hamalau laurden eta hamazazpi laurden. Diferentzia da hiru laurden. Beraz, adierazpen orokorra aurkitzeko, lehen bezala, lehenengo elementua, bost laurden, gehi n-ken bat utziko dugu berdina, bider diferentzia hiru laurden. Kentzen dugu parentesia, hiru laurden bider n da hiru laurden bider minus bat da minus hiru laurden, eta orain batzen dugu bost laurden ken hiru laurden. Hori da, bost ken hiru da bi laurden, simplifikatuz erdia. Eta beste hau utziko dugu berdina, hiru laurden n. Beraz, adierazpen orokorra izango da hiru laurden n gehi erdia, kasu horretan. Eta bukatzeko ditugu progresio geometrikoak. Progresio geometrikoetan beti dago elementu batetik bestera, beti biderketa bat. Lehen zan progresio geometrikoetan, diferentzia ditzen genion, batuketa bat, beti. Baina hemen konstante izango da beti zenbaki bat biderkatzen duena. Hori ditzen zaio arrazoia. Horregatik jartzen da R. Beraz, adierazpen orokorra oso erreza da progresio geometrikoan. Beti da lehenengo elementua bider arrazoia ber n-ken bat, hau ikasi behar da. Beraz, kasu honetan, daukagu lehenengo elementua dela lau, eta
ikusten dugunez hemen, beti egiten dugu bider iru, elementu batetik bestera. Lautik amabira da bider iru, amabitik hogeita amaseira bider iru, amabi bider iru dela hogeita amasei, eta horrela beste elementuak. Beraz, adierazpen orokorra da lehenengo elementua lau, bider arrazoia iru, bider ber n-ken bat. Eta ja hemen, aurkitu nahi badugu adiez laugarren elementua, ordezkatu beharko genuke n-ren ordez lau. Lauken bat da iru, beraz daukagu lau, bider iru, ber iru. Iru ber iru hogeita zazpi, bider lau 108 izango litzateke progresio geometrikoenen laugarren elementua. Eta hemen adibidez daukagu beste progresio geometrikoa. Kasu honetan, egiten dugu beti zati bi. Edo beraz egin behar dugu bider erdia. Zati bi edo bider erdia da gauza bera egitea. Beraz, laugarren elementua zen izango da. 8 lau bi, hurrengo da bi zati bi edo bi bider erdia da bat, bat bider erdia da erdia, erdia bider erdia, laurdena. Beraz, adierazpen orokorra, daukazut hemen, lehenengo elementua da 8, bider arrazoia da erdia, ber n-ken bat. Aurkitu nahi badugu 8. elementua adibidez, bakar-bakarrik ordezkatu beharko zenukete, n-ren ordez 8, bai? 8 bider erdia ber 8-ken bat, 8-ken bat da ber zazpi, eta hemen ikusten dezuten nola da, bat ber zazpi bat, bi ber zazpi da, kasu honetan 128, bera 8 zati 128, 8. elementua progresio geometriko honetan izango litzateke bat amaseire. Bale? Hau da, segidak progresio aritmetiko eta geometrikoi buruz jakin behar dezutena.